Tiro txapelketek, festetako aurrekontuaren zati handi bat hartzen duten arren, herrigunetik kanpo geratzen dira maiz. Eta gutxik dakite, bertan zer gertatzen den. Izena ematean, parte hartzaile bakoitzak, 3 euro inguru pagatzen ditu tirokatuko dituen hegaztien truke. Txapelketaren arabera, uxo edo galeberrak erabiltzen dira. Txe, perfecto. Hegaztiak makina baten bitartez jaurti, eta airean daudela tirokatzen dira. Jokoaren helburua, hegaztiak perimetro baten barnean erortzea izaten da. Horietatik asko hil egiten dira, eta beste zati handi batek zauriturik egiten du ihes. Eremutik kanpo erortzen diren hegaztiak, zaurituta, minez, eta inguru ez ezagun batean geratzen dira, bizirauteko aukera gutxirekin. Eremuan erortzen direnak, bizirik jarraitzen badute, kolpeka hiltzen dituzte. Para.